Kaixo, nire super txiki eta super familia, zer modu zaudete. Gaurkoan kontatu nahi dizuet, azkenean aurren garuna beti eraikitzen ari dela eta neurozientziek gaur egun dio noski garunaren garapena lehenengo noski superbizitzako gestioak garatzen direla. Gero emozioenak eta azkenik garun razionala. Horrek zesan nahi du? Gure aurren garuna oraindikan eraikitzen ari da. Eta askotan pentsatzen degula jolin. Honek adarra jo nahi dit. Askotan autokontrolaren asuntoekin, empatiarekin, erabakiak hartzearekin, ez daukate guztiz garatua garun zati hori. Eta esaten dute 25 urte arte, guztiz garatu arte ez dela bukatzen garapen hori. Horrekin esan nahi dizkizuet 3 puntutxo argia emateko. Umeek ez dute gaiztokeriagatik edo desobeditzen, baizik oraindik neurologikoki helduak ez daudelako. Bigarren, eukitzea gurekin interakzio ziurrak, egonkorrak, zeiten dute beraien konexio neuronalak ere osasuntsuagoa izatea. Eta 3. estresak ez digu ezertan laguntzen. Garrasiak, zigorrak, despisteak emozionalki gure partetik arreta behar dute. Zergatik bestela ez dutelako eraikiko ikaskuntza on bat egiten eta gurekin konektatuta eta autorregulazio hortan. Esaidazu, ze puntu iruditu zaizun interesgarriena? Ez diela berez gaiztoak aurrak, gurekin konexioa behar duten hori, edo estres horrek ze gaizki eragiten du. Venga, jarri atzu hemen.